Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur kafe alde batera utzi eta sagardoz beteko ditugu edalontziak Txirrita zenaren omenez. 90 urte dira gaur gure bertsolari maitatuena hil zela. Baina bi aldiz hil zen Txirrita, aurretik behin zabaldu baitzen hil zenaren zurrumurrua. Eta nola erantzun zien Txirritak zurrumurru horiei? Ba nola ez, bertsotan. Apellidua Olazabal det eta Felix da izena. Irundarra naiz Bidasoako, Elorrin bizi naizena. Bertso birekin egin nahi nuke esplikazio zuzena. Kulparik gabe 11 bada nigatik gaizki esana. Urriko hilaren 27 uste dut izango zala. Gure etxera atso bat joan zan, ez zeukan mia azala. Haren marriska zepuan dagon, basakatuak bezala. Haurren bat nonbait jaio dala ta haren aita. Ni hil nazela sortu omen du aurrinazpiko atxuak, pena galanta hartuko zuten sinor eta gurasuak, ai zen egarrak nere koinata eta iloba gaixoak, bizi naizela jakin dezaten jartzera noa bertsoak. Izeba zar bat bada Pamplonan gure etxian hazia, hartxek emanda hartua naiz ni batailuan grazia, Argana ere ailegatu da hil naizela notizia, koitara huran omen dabil guzia lutuz jantzia. Pamplonan dendan izeba xarra zenbatxu maite dendan nik, eta derizkiot inortxok ere juzgatu lukianik. Koitara harek abisutxo bat hartu bihar du ningandik, luto horiek erantzitzeko bizi naizela oraindik. Orduan bizirik zegoen bai, baina gaurko egunez zendu zen 1936an urte hartan bertan olatuaren aparrean zegoen bertsolari txapelketa nagusiko txapela jaso baitzuen. Txirrita 1860ko abuztuaren 14an jaio zen, Hernaniko Ereñotzu auzoan, Latze Zahar izeneko baserrian. 13 urte zituela, Errenterira, Txirrita baserrira joan zen bizitzera familia, eta hortik zetorkion ezizena. 14 urte zituela aritu zen jendaurrean bertsotan estreinakoz Ereñotzuko San Antonio ermitaren aurrean, ordutik aurrera plaza eta festa batetik bestera aritu zen kantatzen, eta horrela irabazi zuen parrandazale ospea. Maitasunez piztutako kandela eder bat dirudizu, inoiz izan zen ez den sua zara zu. Maitasunez piztutako kandela eder bat dirudizu. Erreferente izan da Txirrita, eta erreferente izaten jarraitzen du Gladys del Estalek 1979ko ekainaren 3an, igandean arratsaldeko 5:00 pasata dozenaka ekologista eseri ziren Tuterako Ebro gaineko zubian, haien bila zetozen ordena publikoko indarrak geldiarazten saiatzeko. Nuklearren aurkako protestan espero ziren 6.000 pertsonetatik 1.000 inguruk bakarrik lortu zuten hirira sartzera. Guardia zibiletako bat jeep batetik jetxi eta eserialdiko lehen lerroan zegoen neska gazte bati sufusilaren kulatarekin eman zion. Ondoren, Jose Martínez Salasek, hala zuen izena guardia hark, tiro bat jo zion garondoan, altxatzen saiatzen ari zenean. Neska hura Gladys del Estel zen, 23 urtekoa. Agian zure omenez, zenez, ez zaudenez, gaur parkeko lurra estali da poleniz. Gladys del Estal Caracasen jaio zen, gurasoak hara erbesteratu baitziren, aita Meabe batailoi sozialistako boluntarioa eta ama Euskadi Roja egunkari komunistako emaile izan zen. Baina Gladys Donostian bizi zen 4 urte zituenetik. Hegia talde ekologistako kide zen, berak antolatu zuen Gipuzkoako hiriburutik Tuterara joateko autobusa, nuklearren aurkako borroka egunari erantzuteko. Ez da harritzekoa bere argazkietan bizikleta baten gainean agertzea beti. Euskal Herri osoan heriotzak eragin zuen haserre bolada izugarria izan zen, eta ia aho batez babestu zuten alderdi eta sindikatuek. Erakunde eta kolektibo ugarik Rodolfo Martín Villa barne ministroaren berehalako dimisioa eskatu zuten. Bat-bateko protestak poliziaren basakeriaz baretu ziren. Istilurik larrienak hurrengo egunean izan ziren Hegia auzoan gaztearen gorpua itzuli zen egunean. Aipatu dugun Gladysen argazki ezaguna badakizue zein den, ezta? Betaurrekoak jantzita, bizikleta baten gainean, eta begira ze kasualitatea gaur, ekainak 3 bizikletaren mundu eguna dela. Badakizu etxe honetan oso zaleak direla batzuk. Egun aproposa txirrindularientzat urtebetetzeak ospatzeko. Adibidez, zorionak Oskar Guerrero Zelaia, Nafar kirol zuzendari eta Burunda txirrindulari elkarteko presidentea. Eta zorionak Francisco Gutierrez Alvarez euskal txirrindulari ohiari, 2003 eta 2004 artean profesionala izan zena, 2002ko munduko errepideko txapelketan zilarrezko domina lortu zuen 23 urte azpiko mailan, afizionatuetan hainbat garaipen eskuratu arren, ibilbide profesionala nahiko laburra izan zen eta ez zuen garaipenik lortu. Eta zorionak Jonathan Lastra Cofidis taldeko txirrindulari bilbotarra, ziklokroseko espezialista eta errepidean profesionaletan Caja Rural taldearekin egin zuen debuta. Eta zorionak Eugeni Bertzin txirrindulari errusiarrari. 84an Italiako Giroa irabazi zuen eta guztira 5 etapa irabazi zituen. Tourrean etapa garaipena du eta euskal bizikleta ere irabazi zuen 1985ean. Euskal Herriko itzulian etapa bat irabazi zuen eta baita Liège-Bastogne-Liège klasikoa ere. Ondo esan dut Iñigo? Bai, Liège-Bastogne-Liège hori da, baina Eugeni. Eugeni. Bai, bai, pixka bat errusiar giro horretan. Eugeni. Eugeni Berzin, bai, ba, Italiako giroa aipatu duzu, Goiuri, beraz, Bai. Italian barrena jarraituko dugu, baina beste giro batzutan Roberto Rossellini, 1977ko ekainaren 3an hil zen, zinema zuzendari italiarra zen noski. Italiar neorrealismo delako zinemaren zuzendari handienetarikoa da. Roma zita aperta pelikula egin zuenetik. Izan ere, filme hori italiar mugarritzat jotzen da zinemaren historian. Volavo felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Vola. Baina ez gara Italiara joango, hemen geratuko gara gure gonbidatu zoragarriekin. Nahi Alkorta dator, antza denez, barkamenak eskatzera, baina guk badakigu ziur aldarrikapenen bat izango dela hor tartean. Eta asteazkena da beraz musika izango dugu. Kimak taldea dator nortasuna, bizitzaren joan etorriak eta arraro izateaz ariko gara. Txirritaz hitz egingo dugu noski, aipatu dugu 90 urte direla hil zenetik eta omenalditxoa egin nahi diogu. Un poeta de 150 kilos horrela deskribatu zuen, elkarrizketatu zuen azkeneko kazetariak. Baina guk bertsotan beste norbait jarri dugu. Opa! Entzuleok, ekainak 3 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, ze azkar jetxi dudan musika. Zuekin entzuleok, Noa Gaztañaga Oiarbide, egun on. Egun on. Eta zuekin Goiuri Ezeiza-Arandi, egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak, 1998garrena izango luke Goiuri? Ez, 1900 ez. Nik ja ez dakit ze egon den, hartu behar dut tartetxo bat ondo begiratzeko. Ze galduta nago. Badakidana da, 1000 baino gehiago direla, 1000garren saioa ospatu genuelako, eta 2000 baino gutxiago direla, ez dudalako oraindik antolatu nahi 2000garren festa. 1186garrena, azkeneko bi egunetan urteak jarri ditugu zuenean, entzuleok, eta nahastu egin gara, 800 programa golpetik egin ditugu, lan asko egin dugu, baina hainbeste ez, 800 saio, ba ez. Baina hori, 1196garrena duela gaur bigarren kafeak, goizak dagoeneko atzean utzi ditu 10:15 aspaldi, eta gu hementxe, hiru hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, Naiz Irratian. Bata dator ustekabean, itsaso barea aldatu egin da. Itxi begiak arin joango da, itxi begiak bukatuko da. Lotu egin naiz, haize zakarrak eramangoen hau. Gorputz oso Entzuleok egunero bezala maite duten tartearekin abiatuko dugu bigarren kafea. Goiuri oso animatuta daukat. Zuk badaukazu maite duta noa? Bueno, bai, oain okurritu zait bat. Lehen esan duzu, ai ba, maite duta ere egin behar dugu gaur, prestatu dut. Ez, esan dizut, ai, pentsatu egin behar dut. Bai, pentsatzen Hoi da, pentsatu behar dut. Bai. Bueno, ba, nik badaukat, nahi baduzu. Ja, Noak ere bai dio. Bai. Ba, orduan noa hasteko. Bale, bale. Ba. Bueno, a ber, nera nahiko sinplea da, baina atzoko nere historia kontatuta, eta gaur jakinda ze egun dan, noski nik maite dut bizikleta. Ze jeta daukan tipo honek? Ez que... Ba, zenekien bigarren kafera iritsi aurretik ekainaren 3a bizikletaren mundu eguna zela? Duela egun batzuk konturatu nintzen egia esate baizut. Ez, baina bestela ez nekin. Baina, bueno, ez egitan, eh? Lasai, ez da Ez da, ez esateagatik, egitan maite dut pilo bat bizikletan ibiltzea. Egia da, Noa, bizikletan asko ikusi dugula lanera, eta bai. Bizikletan ibiltzea, eta egia da, fama daukatela, ni bizikletan kaso asko ez dutela egiten, baina joten naizelako nere gauzan pentsatzen. Fokus, ni joa fokus. Bai, fokus, fokus. Hala ere lehen mikrofonoak itzalita zeudenean, Iñigo, hizketan aritu gara triatloietaz. Ah, bai, egia. Eta Noak esan du bere proba gustukoena igeriketa izango litzakela, eta ez Bai. txirrindularitza. Horrek harritu nau. Julenekin hitz egiten egon gea. Ni aurreko joan nintzen lehenengo aldiz bizikleta, bueno, ni bizikletan ibiltzen naiz noski, jendeak igual pentsatu bizikletan ibiltzen naizela, mendiko bizikletan, ez, bizikleta kalean ibiltzen naiz normal. Ta Julenekin hitz egiten egon naiz leheno, batea joan behar, plana egin behar deula, Julen eta nik, bueno, eta nahi dunak noski, mendia joteko bizikletan ibiltzea, ze lehenengo aldiz aurrekon joan nintzen eta asko gustatu zidan, asko. Eta mendiko bizikleta baduzu. Ne, bueno, nere osabak utzi ziten, ez zan nerea. 2 segundu barru Gorkak idatziko du. Ah, nahi duenarentzat ni ere animatuko naiz. Ez, orduan esan dut piraguan nahi daun bezala, baita daukagula egun baten bizikletan ibiltzea joan. Vale. Goiuri, zuk mendiko bizikleta ez daukazu. Ni ez naiz moldatzen ondo bizikletarekin. Badakizu ze aukera Ez daon? naiz moldatzen ondo. Ni nere izeban bizikleta hartu nun, baina daolako aukera Goiuri baldin baduzu Decathlonen bizikletak alkilatzeko. Ah, bai? Hilabete batzuz. Bai, Ah? probatzeko. Hori ez nekien. Orduan baldin baduzu. Hala ere, ez dakit oso eroso sentitzen naizen. Bueno, probatzea daukagu. Bai, bai. Probatu dezakegu. Aizu, piraguan ere pentsatzen nuen ez nintzela eroso ibiliko eta Eta gustora. Eta Tolosako Maialen Txorraut deitzen diote. Bai, hoxe da, bai. Baina zu gehiago ur bizitan baino ur lasaietan, Tolosako Begoña Lazkano izango zinake. Bueno, nahi duzuna, nahi duzuna. Edo nola da, Pauen ez izena nola da? Ranger, Pau Ranger. Power Ranger. Nik horrelako ez izen bat nahi dut. Pau Etxaniz, ba, zu izango zinean, Pentsatuko dugu, lasai. Jo, eske Goiuri izenarekin ur bizitan eta ur jauzi saltotan ibili beharko zenuke. Ja, goi uri, goiko ura Bai, baina... Bai. Bai. Baina... Bueno, iritsiko da. Hortan gehiago Tolosako Nuria Newman izango zinake. Iritsiko da. Nuria Newman. Ni naiz, nola da, Jessica Fox. Ez da existitzen, bai, Jessica Oh, bai, Fox Jessica Fox da, Maialenen laguna. ziurrenik, piraguismoaren historiako kirolaririk onena. Hori ba. Bai. Baina, saltoetan eta Nuria Newman gehiago ibiltzen da, hola, astakeriak egiten, Ba, Nuria naiz. Red Bull kayakarekin eta, bueno, Ba, horixe plastikozko izango naiz. kayakarekin eta Red Bullek babestuta, beraz, nik uste gehiago. Garrantzitsua, referenteak edukitzea, eh? Bai. Oso Ziur, garrantzitsua. duela 30 urte, Ez zeuden. elkarrizketa honetan, ez zirela horrela aterako izenak. Ez, bakizu ze izen aterako zen duela 30 urte? Zer? Miriam Jerusalmi. Jessica Foxen ama. Ah. Jessica Foxen ama izan zen munduko onena. Eta bere aita Richard Fox izan zen munduko onena. Eta Jessica Fox da munduko onena. Eske. Eta bere ahizpa, Noemi Fox, ez da munduko onena, baina oso pirabista ona da, eta uste dut, urrea eskuratu zuela Parisko jokutan, kayak cross modalitatean. Zuk gustuko duzun hortan, Goiuri. Bai. Hor, arranpatik plastola salto egiteko horretan. Buah, Beraz, bueno, ba, joango gara bizitan ibiltzera. Eta bestela, bueno, pues, errepidekoarekin, Goiurik errepidekoa badauka. Bai. Ah, bai, ya está. Erabiltzen al duzu, Goiuri, nik oparitu nizun bizileta eta arrabola? Une honetan, ez. Une honetan ez, mudantzaz geroztik ez. Hori da, etxez aldatu eta baino hortxe dago. Arrabola egunero ikusten dut, badaezpada ez dut gorde hor edukitzeko, ba, hor parean eta esateko, Goiuri hemen naukazu. Baina iritsiko da. Orain beste kezka batzuk dauzkat buruan eta aztoratuta nabil. Baina akaso kezka horiek eta antsietate hori eta aztoramendu hori, Hoi da. kirola egite biziletan, Truko ona izaten da. musika pixa jarri, arrabolan hasi, izerdiak bota. Baliteke, baliteke. Ba, Goiuri, zure maite duta entzun nahi nuke. Bueno, nere maite duta da, gustatzen zaidala, sentsazio bat ea zuek ere edukitzen dezuten, agian zuei sekula interesatuko ez litzaizuken gauza bat, badakizue zure lagun bati baietz interesatzen zaiola. Eta orduan zu sartzen zara, ba, hedabide baten webgunean eta topatzen duzu albiste bat zerikusia duena gauza horrekin. Eta zuk pentsatzen duzu, bueno, begira, orain arte ez nuen agian ez da irakurri ere egingo, baina orain nola badakidan nere lagun honi hau interesatzen zaiola, ba irakurri egingo dut eta bidali egingo diot. Eta gustatzen zait sentsazio hori. Gertatu zitzaidan atzo iragarri zuen Jaurlaritzak, luzatu egingo duela seme-alabak dituzten familientzako diru laguntza haurrek 4 urte izan arte. Niri berez, nola ez naizen diru laguntza horren, nola ez dudan diru laguntza hori jasoko, ez dudalako haurrik, ba, ni ziur naiz duela urte batzuk albiste agian, ba, lerroburu irakurri eta hortxe geratuko zela, ez nuela klik egingo irakurtzeko, ez litzaidake bereziki interesatuko jakitea nolakoa den diru laguntza hori, zer egin behar den jasotzeko, ze eskakizun dauden, bueno, hori guztia. Baina nola orain nere inguruan ume txikiak dauden, ba esan dut, ai, ba irakurri egingo dut bada ezpada, eta horrela beraiei kontatuko diet, ziurrenik jakingo dute, baina behintzat horrela, jakin dezaket eta kontatuko diet beraiei, aizue, agian hau zuen interesekoa da. Eta sentsazio polita da, ba, gertatuko zait ziurrenik, ba, gertatzen zait, ez? Duela urte gutxi batzuk dira, ez dira asko, ba, irakurtzen dudanean albiste bat, ez dakit, Pogačar erori egin da, ez dakit ze egunetan, ez dakit ze herrialdetako proba batean, duela urte batzuk ez nuen ez irakurri ere egingo, ze ez nekien zein zen Pogačar, ez zitzaidan interesatzen, eta orain, nola, Iñigo eta Juleni bereziki, ba, asko interesatzen zaien gai hau, bai egiten dut, ah, anda, begira, ba, irakurri egingo dut, edo beraiei bidaliko diet. Eta hori, polita da. Hau da, zuri ez zaizu interesatzen, baina nola badakizun gertuko norbaiti interesatzen zaiola, bihurtzen da interes kolektibo bat. Niri Kardashianekin bezala. Hori da. Baina zuri gertatzen zaizu batzutan berandu iristen zarela albistera. Eta orduan, bidaltzen didazu, bai. Bai, Orain nik esango, banizu bezala, Iñigo, Joseba Beloki erori egin da. Oh, que exagerada. Sekulako erorikoa. Joseba Beloki erori zenean, Kardashianak jaio berri izango ziren. <laughs> Bueno, bai. Hainbeste ez, baina... Hainbeste ez, baina bai. Bai. Bueno. Ba, nire maite duta beti maite izan dut, bueno, bi maite dut ditut. Baina bat da, beti maite izan dudala, pertsona baten bidez, edo pertsonen bidez, zenbat gauza lotu daitezkeen. Ba, ez dakit, behin Tolosan egokitu zitzaidan dokumental labur batzuk egitea, esango dut, <laughs> orain ez dut esango, musikari handi bat, Tolosan hezi zena, bere aita ere... Zer ez, da zuk lagundu zenion musikari bati? eta Ez, nik dokumental bat egin behar izan du nun, haren omenaldian, 150. urteurrenean. Bai, Mokoroarena? Mokoroarena. Bai. Jo, Ainhoa artetan pentsatzen ari nintzen. Ez. Eta kontua da, ba, han hasi nintzela, Eduardo Mokoroaren, bueno, ba, bide hori aztertzen, zen, jo, Eduardo Mokoroaren bizitzan gurutzatzen ziren haren seme alaben bitartez, lagun eta inguruko ez, ba, ia Tolosako azken bi mende pasatako, ba, historia guztia. Eta hor agertzen ziren pertsonaia mordo bat, eta agertzen ziren gauza oso interesgarriak, eta gaur egun errealitatearekin lotura dutenak. Pentsa, Kandido Uranga jarri nuen Eduardo Mokoroaren paperean, fikzioan, oholtza baten gainean, gauza oso ederrak, eta hor, ba, lotura handiak, sortzen ziren, eta kontzeptu horrek, ba, nola bi pertsonen bizitzak edo lotzen duten herri oso baten historia garaikidea eta dena dagoen hor lotuta. Eta duela gutxi, apirilean gertatu zen hau ikusi nuen eta gero ez nuen maite dutera ekarri. Zera, hil zen, Ruth Zielinska. Ruth Zielinska izan zen piano jole ikaragarri bat. Bueno, ba, bera Kalifornian jaiotako neskato bat izan zen, oso oso gaztetatik, ba, musikari izan zena, bere aita, ba, Joseph Zelinski biolin jole oso handi izan zelako, eta orduan, ba, behartu zuten 3 urtetatik pianoa jotzera. Pentsa zer den, 1947an, alegia, berak 30 urte zituela, publikatu zuen bere liburua, memoria liburu bat. 30 urterekin, Forbidden Childhood. Nolabait, haurtzaro debekatu edo. Bueno, zorionez, Ruth Zielinskak lortu zuen bere, ba, haurtzaroko frustrazio edo piano jotze behartu hori buelta ematea, eta bizitza osoan zehar jo zuen, bere azkeneko bira 89 urterekin, duela 2 urte egin zuen Zelinskak, nazioartean jotzen, oso gutxi ezagutzen dugun fenomena eta erreferente eta hitz egiten, erreferenta bat. Eta, 34 bai, eta 101 urterekin hil zen apirilean duela bi hilabete. Bueno, Zelinska zan azken Sergei Rachmaninoffen ikaslea bizirik zegoena. Eta Rachmaninoffen ikasle izan da, Rachmaninoffek suposatzen duen eta musikaren historian izan den figurarekin, pentsa zenbat lotura ez ziren sortzen emakume horretan, ez? Eta duela hilabete bat hilda, ba, 19. mendeko musika sortzaile handienaren ikasle bat, eta horrek suposatzen du 19. mendeko bohem edo, artista handienekin, aritu zela. Eta ezagutu zituela, ez? Eta, jo, ba, horrek flipatu egiten nau, ez? Askotan, pentsa gaur Txirrita aipatuko dugu, eta aipatu dugu, ez da? Txirrita hil zela 90 urte. Horrek suposatzen du, Txirrita, zure amonak akaso ezagutu zuela. Hor, buelta horretan. Hortxe jaioko ziren zureak akaso gaztexagoak izango dira, noa? Baina nere aiton amonak, ba, Txirrita hiltzenean hortxe bizirik zeuden jada, ez? Eta jo, ba, gauzak nola lotzen diren, ba, ez dakit, gerra zibila baino lehenagoko jende hori han zegoela, ez? Gure aiton amonek gerra zibila ezagutu zutela. Eta iruditzen zaigu oso urruti daudela, eta orduan, ba, bueno, lotura hauek, ba, erakartzen naute, flipatzen naute. Ze polita. Eta uste dut, egunen batean, ba, akaso tartetxo bat hartu behar dugula, ba, Ruth Zelinskaren inguruan aritzeko, ba, benetan, ikaragarrizko piano jole izan zelako, eta bere bizitzan, ba, hainbat eta hainbat, irakasle handiekin aritu zen, baina, bueno, ba, pixkat, Sergei Rachmaninov bezalako figura handi baten azken ikasle izate hori, ba, bada nolabait, titularra, eta batez ere eramaten nauena, ba, lotura horiek, osatzera. Eta hau esan da, entzuleok, aurrera egin behar dugula. Eta bai, Txirritaren inguruan hitz egin behar dugu, gaur hemen bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. 874 urte urrian, lehenengo plazan kantatu nuen, nik Hernaniko lurrian. San Antonio deitzen diogun, ermita baten aurrian. Lagunak alkar istimatuaz, lehengo ohitura zarrian. Jose Miguelek atera zuen oso hizketa leguna. Hau da gazti 1936ko ekainaren 3a. Espainiako Bigarren Errepublikaren azken asteak ziren. Giro politikoa gero eta nahasiagoa, kaleetan tentsioa handitzen. Inork ez zekien aste gutxiren buruan historiaren norabidea erabat aldatuko zuen gerra bat hastear zegoenik. Euskal Herrian ere aldaketa garaia zen, gatazka politikoak eta gizarte aldaketak pil-pilean zeuden. Gaur goiaz txikin dago itxututa, orduko Herrietan, plazetan eta tabernetan politika hizpide zen askotan, baina baita eguneroko bizitzan ere. Eta garai hartako kezka, albiste eta istorio askok bidea egiten zuten bertsoen bidez. Bertsolaritza herriaren ahotsa zen neurri handi batean, jendeak barre egiteko, kritika egiteko edo gertatzen ari zena kontatzeko erabiltzen zuen. Testuinguru horretan hil zen Jose Manuel Lujanbio Retegi. 90 urte. Gaur, 90 urte egingo ditu Txirrita hil zen izenez ezagunagoa zen bertsolaria hil zenetik. Poeta, argin, idazle, baina batez ere bertsolari izateagatik ezaguna. Ahoz aho eta belaunaldiz belaunaldi iritsi den figura bat. Eta hala ere, 90 urte geroago hemen jarraitzen dugu Txirritaz hitz egiten. Ez soilik haren heriotzaren urtehurrena delako, baizik eta urte horretan bertan lehen aldiz bertsolari txapelketa irabazi zuelako ere. Nolabait amaiera eta hasiera data berean elkartuz. Lehenago ez zen kintik tiratzen gure sorleku maitian. Elementu hau nundik sortu zan ongi entera gaitian. Bertsolaritzak aldaketa handiak bizi izan ditu azken hamarkadetan. Gaiak, formatuak, publikoak, emakumeen presentzia, hizkuntzaren erabilera edo bertsolarien figura bera aldatu dira. Baina aldaketa horien guztien erdian, Txirritaren heriotzak uzten duen galdera oraindik presente dago. Zergatik jarraitzen dugu gaur egun ere berari buruz hitz egiten? Zer geratzen da gaur egun haren umoretik, haren bertsoetatik edo haren egiteko modutik? Horrelako egun batean ezinbestekoa da bertsolaritzaz hitz egitea. Izan ere, Txirrita ulertzea ez da bertsolari bat ulertzea bakarrik. Herri baten ahotsa, umorea eta garaiko kezken isla ulertzea ere bada. Eta horretarako atzera egin behar dugu ia mende bat. Aberats askok pagatzen zuen soldadu joan zenbait pobre, lege hori jarri ez bazan ere arlotiarentzat hobe, atzenerako estranjerua. 1935ean egin zen lehen bertso lehiaketa, Donostiako Kursaalean. 19 bertsolarik hartu zuten bertan parte, eta horien artean zeuden garai hartako izen handienetako batzuk. Tartean, Txirrita bera. Lehen txapelketa hark mugarri bat ezarri zuen bertsolaritzaren historian. Eta urtebete geroago, Txirrita hil zenean, bertsolaritzak aro berri bati ekiteko bidea jarraitzen zuen. Naziak, Jose Miguel ta Erramunilak, nita Juan Mari Biziak. San Antoniok merezi du. Goiuri Iñigo, imagina dezagun momentu batez, Txirrita bizirik dagoela, Ez? Eta nik galdetzen dizuet, ba, begira, daukazu aukera, gai baten inguruan, hau da, bai izatea dauka bertso bat igual zuentzako, bai maite duzuen pertsona batentzako, baita agian, une momentu berezi baterako, ez? Eskatu diezaiokuzue zuek, Txirritari, bertso bat egitea, baina bakarra izan behar du. Zer eskatuko zenikote, edo zeren inguruan izango zen bertso hori? Bai, Jurik super konbentzituta dauka. Nik oso argi daukat. Nik galdetuko nioke, esango nioke Txirrita egiteko bertso bat orain gaur egungo emakume bertsolarien inguruan. Gustatuko litzaidake jakitea zer pentsatuko lukeen berak oholtzan ikusita, Nerea Ibarzabal bat, Onintza Enbeita bat, Maialen Akizu bat, ze esango luke berak ikusita hainbeste emakume, ze bere garaian ez zen, bueno, beste oso era batekoa zen, ba, gaia, eta gustatuko litzaidake entzutea, ze bertso egingo zuen hortatik, eta agian orokorrago gaur egungo bertsolaritzaren inguruko, bertsoak botatzeko, ze imaginatzen dut Txirrita orain ikusten finalean epaimahaian nola egoten den ordenagailuekin, puntuazioak nola kasike aritmetikoa bihurtu den, ez? Puntuak emateko modua. Eta ze pentsatuko luke Txirritak hori ikusita, ez? Hain matematikoa dena ordenagailuekin, jendea, kaskoekin, entzuten, hori jakin nahiko nuke bere hitzetan, ze ziur naiz berak esango lukeela, hau, eskutatik joan zaigula, ez? Horrelako zerbait. Baina hori, ez? Nik pixkat gatazka politikotik, tiraka gehiago, ez? Aipatu du Noak sarreran, ba, Txirrita hil zela gure historia aldatu zuen, bueno, ba, estatu kolpe baten, altxamendu nazionala delako horren, eta ondoren etorri zen gerra zibil, odoltsu, frankismo, eta haren, ostetik, ez? Eta bai, akaso nola bisualizatzen zuen berak, mende amaiera, ez? Bera, bai, 30eko hamarkada horretan hil zen, ba, nola izango zen Euskal Herria, ba, gaur egun, eta nolabait horrela ere kontrastatu, ea zerbait asmatuko ote zuen, ez? Gogora etorri zait Txirrita aipatuta ere, Bibalaren, kantu bat, zenbat sasi txirrita bertsotan aipatzen du, eta, ez dakit kantu bera den beste batean aipatzen dute, ez? Karlista batek liberalari teilatupeak kiskali, bueno, gatazka Euskal Herrian, iraganekoa da, eta bueno, ba, pixkat nola bisualizatzen ote zuen, bai, Euskal Herriaren etorkizuna, gatazka, euskara bera, ez? Asko aldatu da, bere bertsoak, laster entzungo dugu zerbait, eta euskara bera aldatu da. Bueno, hortik tiraka uste dute ariko nintzaiokela. Bai. Bai, bueno. Bueno, ba, orain kontatuko dizuedan hau, ez da hain fikziozkoa. Hain zuzen, Txirritaren garaian jendea benetan joaten omen zen bere baserrira, bertsoak enkargatzera, eta ez bakarrik umoreagatik edo festa giroagatik, ezkongai desleial baten aurka, negozioetan engainatu zuen baten kontra, edo norbaitekin haserre zegoelako. Bertsoak nolabait, erabiltzen ziren gertatzen ari zen hori kontatzeko, kritikatzeko edo, ba, plazara eramateko. Orduan, pentsatuta gaur egun horrelako zerbait ikustea oso arraroa egongo litzaiguke, baina agian bertsoak garaiko sare sozial moduko bat ere baziren, eta herriko albisteak, iritziak eta emozioak zabaltzeko modu bat ziren. Ba, entzun prestatu dugu, no? Etxian da kanpuan tabernan ta elizan, bi urte zaitu zaitut zu nola zabiltzan, zu nola zabiltzan, beste aitzakiarik ez dezu deus izan, ez dezu deus izan, pixka bat mudakorra gaur askoren gixan. Muxu bat, besarkada handi handi bat, Enekoi. Maite zaitugu, Eneko. Bai. Eta zure talentua deskubritu dugu. Bai. Hoi esan diot goizen, hoi esan diot. Bai. Egia esan oso ondo egin du. Eskerrik asko, Eneko. 90 urte igaro dira Txirrita hil zenetik. Ordutik asko aldatu da mundua eta baita bertsolaritza ere. Gaur egun ez dira bertsolariak baserrietan bertsoak enkargatzeko zain egoten. Ez da herriko kontuak plazara eramateko bide bakarra ere. Baina zerbait mantendu da. Bertsoak oraindik ere badu jendea elkartzeko gaitasuna. Oraindik ere badu barre egiteko, Hunkitzeko edo gogoeta eragiteko indarra. Eta horregatik, seguruenik, Txirrita bezalako izenak ez dira historiako liburuetan bakarrik geratu. Agian, hor dago gakoa. Ez dela soilik duela 90 urte hil zen bertsolari baten urteurrena. Baizik eta oraindik ere haren garaiko galdera askok bizirik jarraitzen dutela. Nola kontatzen ditugu gure istorioak? Nola egiten dugu kritika? Nola jartzen dugu hitzetan sentitzen dugun hori? Eta behar bada, gaur egun ere, Txirritak egingo lukeena gauza bera egiten dute bertsolariek. Gaia irakurri, jendeari begiratu eta hitzak airean jarri. 90 urte geroago Txirrita joan zen, baina bere ahotsaren oihartzuna neurri batean behintzat hemen geratu da. Lastimosuak, arbola eder bat dala medio, jartzera nua bertsuak, mila urtean mantendu gaitu lau probintzia osuak, mila urtean mantendu gaitu lau probintzia osuak. Eskerrak eman dizkiogu Eneko Iturberi, baina eskerrak ere Noa Gaztañagari erreportaje eder hau josteagatik. Zuei. Arbola handi bat bada Gernikan aitona batek sartua, haren azpian egin omen zan fueruen juramentua, orain hargatik deitzen diogu arbola bedeinkatua. Keep calm and bigarren kafea. Eta entzuleok, esan da bezala, Nahia Alkorta gurean dugu beste behin, gaur ere hautsak arrotzeko asmoarekin aurreikus dezakegunez, baina tira, kamiseta berria jantzita. Nahia Alkorta, egun on? Egun on. Zer modu zaude? Bueno, nekatuta. Pentsatu astea ja bere bigarren kolpean murgiltzen ari dela. Orain arte oso gaizki aritu naiz hemen eta barkamena eskatzera nator. Gizon batzuk feminismoa zer den azaldu didate eta antza oker nengoen Goiuri. Zuk ere akaso barkamena eskatu beharko zenuke, ze mundua oso krudela da, bortitza da gizonentzat eta guk berdintasunaz eta oinarrizko eskubideez hitz egiten dugunean ez dugu hori aipatzen. Eta Juan Karrek bere garaian barkamena eskatu bazuen, ez gara gu gutxiago izango. Pero no me voy a ocurrir. Ui, ze ondo ateratzen zaizun? Bai, barkatu. Tia, bastante ona. Beraz, apur bat konpentsatzeko edo, emakume hiltzaileez hitz egitera nator gaur. Edo behintzat, mito batzuk deseraikitzera eta beste batzuk hauspotzera agian. Historia interesgarriak dituzten emakume batzuk ekarri dizkizuet. Ea epaitu gabe kontatzeko gai. Sí. Con un canalla como yo, un oficial con mucha artillería. Hey, ¿qué sería de ti? Hey, ¿qué dices encanto? Y otro pecado capital, ¿qué será? ¿Qué será? Y bailaremos, sí, y bailaremos, Miguel Bosé entzuten ari gara, barkatu. Goazen ba. Margareta Gertruda MacLeo lehen mundu gerrako dantzari ezaguna zen. Agian, Margareta izenarekin ez duzue ezagutuko, baina Mata Hari izenez ia denok ezagutzen dugu. Bizi historia oso berezia izan zuen. Familia aberatsekoa zen eta 18 urterekin egunkari batean irakurritako emazte eskaera bati erantzunez, gutun bidez hasi zuen harreman bat 19 urte zaharragoa zen komandante batekin. Harekin ezkondu eta harreman konplexu batean amaitu zuen. Ziurrenik, bera izan zen horren arduradun nagusia, zerbait gaizki egingo zuen. Que en esta historia acabo siendo el malo, yo ya me la como, no. Y venga, amore, dai dimmi chi sei. Komandantearen aurkako eraso batean bien seme-alabak pozoitu zituzten eta semea hil egin zen. Gainera, senarrak indarkeria tratua ematen zion Margaretari eta dibortzioa lortu arren gizonak ez zituen pentsioari zegozkion neurriak beti. Hau, gaur egun ere asko gertatzen da. Espainiar estatuan 800.000 gizonek ez dituzte ezarrita dituzten umeen beharretarako pentsioak ordaintzen. Txikikeriak. Gizon zoragarri hark alaba bahitu zuen. Margaretak ez zuen sekula lortu alaba berreskuratzerik. Prostituzioa eta kortesau lanen artean aritu zen denbora luzez. Ondoren, dantza orientaletara egin zuen jauzi, Xiba jainkosaren omenez dantza biluzi eta sentsualak eskainiz. Belle Epoque garaian, emakumeen biluztasunaren tabua hautsi zuen emakume modernoa izan zen. Ezagun bihurtu zen gerran zuzenki inplikaturiko gizonekin harremanetan izan zelako, bereziki frantziar eta alemaniarrekin. Alemaniak trakets, akaso nahita, kodetutako mezu baten ondorioz torku buru bihurtu zuen, eta fusilamentu pelotoi batek erail zuen. Galdeketetan ez zuen inoiz aitortu egozten zitzaizkion traizio delituen inguruan apenas ezer. Eta hala ere, espioi bikoitz gisa identifikatzen dugu ia denok. Emakume arriskutsu eta gaizto gisa. Emagaldua? Bai, baina traidorea sekula ere ez, esan omen zuen heriotzaren aurretik. Gutxienez, berak bezala dantzan bageneki ahoa zabaldu aurretik. Hemen beste emakume gaizto bat. Giulia Tofana italiarra. 17. mendean kolore eta zaporerik gabeko edari bat asmatu zuen. Emakumeen artean eskuz esku eta klandestinoki zabaldu zen edari hori. Bereziki Sizilia, Napoles eta Erroman erabilia izan zen. Produkzio eta salmenta antolatua Giuliaren alaborde Girolama Spanari egotzi zitzaion. Bera banaketa sare zabala antolatzearen arduraduna izan zen Erroman antza. Aqua Tofana izan zuen izena zuen edari hark, eta modu diskretuan erailtzeko pozoia zein. 600 bat heriotza lotu ziren edari honetara, nagusiki beraien senarrengandik urruntzeko beharra zuten emakumeen etxeetan gertaturikoak. Mozartek ere hil aurretik pozoi hau jaso izanaren susmoa adierazi zuen. Giulia ordea ez dugu kimikari garrantzitsuenen izenen artean topatzen. Kontuz edaten duzuenarekin. Goazen beste emakume gaizto bat ezagutzera. Mexikora salto egingo dugu. Miriam Rodriguezen alaba, 20 urteko Karen, bahitu, taldean bortxatu eta erail egin zuten Spoiler, hau egin zutenak ez ziren emakumeak izan, baina Karenek ziurrenik zerbait gaizki egingo zuen, ez? Miriamek bere kontu egindako ikerketaren ondorioz, bahitzaile eta hiltzaileetako batzuk kartzelaratzea lortu zuen 2014an. Berak abiatu zuen poliziak egin ez zuen ikerketa, alegia. Erasotzaileen familia eta inguruarekin harremantzea lortu zuen banan-bana lanbide desberdinetako plantak eginez, beraien ingurukoekin konfiantzazko harremanak eraikiz. 3 urte eman zituen alabaren bahitzaile ia guztiak topatu arte. 10 gizon harrapatzea lortu zuen kartel eta indarkeria askoko inguruan tentuz eta zorrotz arituz detektibe onenen maila gaindituz. Gizon hauek topatzean, pistolaren mehatxupean mantentzen zituen gogor polizia iritsi arte. Harrapatu zuen azkenarekin ordubetez egon zen jendez inguraturik eta bere alabaren hiltzaileetako batekin parez pare polizia heldu arte. 2017an, Mexikon amen eguna ospatzen zen egunean erail zuten bere etxeko atarian. Pistolaren aldamenean eskua zuela topatu zuen bere senarrak. Alabaren heriotzaren arduradunak espetxeratzeagatik erail zuten. Tonuz aldatuta, Elisabeth Bathory, kondesa odoltsua ez izenez ezagun bihurtu zena ere aurkeztu nahi dizuet. Hau, akaso bai, benetan gaiztoa edo. Odoletan bainatzeak gazte mantentzen laguntzen ziola sinisten omen zuen. 650 neskatila torturatu eta hiltzea egozten zaio beraren odola lortzeko. 1585 eta 1610 urteen artean gaur egungo Eslovenian. Ez dago argi berak zuzenean torturatu eta erailtzen ote zituen, edo bere agindupekoek egin ote zuten. Zaila da sinistea berak bakarrik hainbeste neskatila erail izana. Ados, akaso hau bai, espero zenuten emakume ikaragarri gaiztoa. Salbuespen bat araua baieztatzeko, hala zen gaztelerako ortografia klasetan, ezta? Itxaron pixka bat. Ez da ohikoa, Elisabetena bezalako istorioak topatzea. Emakumeen gorputzetatik abiatuta. Oro har, emakume hiltzaileen profiletan mendekuzko patroiak agertzen dira. Beraiek bortxatu dituztenen aurka edo euren seme-alabak erasotu dituztenen aurkako bideak hautatzen dituztenak. Aldiz, gizonek emakumeak erailtzen jarraitzeko arazo eta arrazoi gehiegirik ez dute behar izaten. Eta gauzak horrela, emakumeen aldeko jarrera argia agertzen dugunok enbrista garela entzuten jarraitu behar dugu. Barka diezagutela beraien iritzia axola zaigunaren fantasia duten gizonek arren, ze errealitatea hau da. Espainiar estatuan, 2023tik 25.037 emakumek jaso zuten beraien erasotzaileak aurrez ere salaketak zituenaren berria. Aizu, tratu txarrak ematen dizkizun gizonak aurrez ere egin du hau. Zehaztapen gehiagorik eman gabe. Ez dira isolaturiko kasuak, ez da lehen aldiz gertatzen dena eta ez dira egun txar bat zeukaten gizonak. 25.037 emakume horiek arrisku areagotuan zeuden lehen aldiz erasotzen ez duten gizonek feminizidioa egiteko probabilidade altuagoa daukatelako. 83.987 gizon erasotzaile erregistraturik daude biktima bat baino gehiagorekin. Errepikatu nirekin. 83.987. Gizon horiek behin eta berriro erasotzen dute sistemak ez duelako neurri eraginkorrik ezartzen eta inpunitate osoz jokatu dezaketela sentitzen dutelako. Sistemak badaki gutxienez ia 84.000 gizon horiek oso arriskutsuak direla eta gehiegitan ez dira garaiz iritsiko. Horietako batek erail du Basaurin berriki emakume bat. 2025ean, 165 milioi aldiz, baino gehiagotan bilatu zen Googleen nola akabatu emakume bat arrastorik utzi gabe itema. Alemaniako polizien elkarteko buruak telebistako elkarrizketa batean emakumeei gizonak ekiditeko eta beraiekin ez geratzeko gomendatu du zuzenean babes neurri eraginkor bakarretako gisa. 2025ean Hego Euskal Herrian 7 emakume erail zituzten euren bikotekide edo bikotekide ohiek. 10.349 emakumek 11.010 salaketa jarri zituzten Autonomia Erkidegoa eta Nafarroako epaitegietan. Emakume horietatik 74 adingabeak izan ziren. Oraindik 18 urte bete ez zituzten neskatilak genero indarkeriagateko prozesu judizialetan murgilduta. Egunero, bataz beste, 30 salaketa. Eta egin ziren epaiketen 95%ean gizona errudun jo zen. Maite Asensio Lozanok jaso zuen berrian albistea. Kontuz, beste 5% hori errugabe zela zuzenean ondorioztatzearekin. Proba faltak, justizia patriarkalak ehuneko horren koska handi bat jango dute eta. Eta kontuz noski, kasu guztiak salatzen direla ondorioztatzearekin. Oso kasu gutxi eta oso larriak direnak heltzen dira epaitegietara eta. Eta uneren batean salaketa faltsuak kontzeptuak zure garuna zeharkatu badu, mesedez, urrundu inguruan dituzun emakumeengandik eta aldendu falazia horiek saltzen dizkizutenengatik. Ez zaituztegu gertu nahi eta sentitzen dut. 72 milioi bisita izan ditu otsailean Bortxatzaileen Akademia delakoak. 20.000tik gora bortxaketen irudiak dituen plataforma bat da. Bertan, bikotekidea nola drogatu eta nola bortxatu erakusten da. 81,7 milioi bisita martxoan. Hasi kontuak ateratzen. Zenbat gizon ari dira bortxatzen ikasten une honetan? Eta irakasten, eta ikasitakoa praktikan jartzen? Esto no es el fin. No voy a dar un paso atrás. Matar o morir. Para los tibios no hay lugar. Feminismoak berdintasuna bilatzen du. Bigarren mailako pertsonak ez izatea gure genitalak eta generoagatik. Eta datuak argiak dira. Emakumeok erailtzen eta tratu txarrak sistematikoki ematen jarraitzen duen sistema batean bizi gara. Gizonak dira indarkeriazko delituen arduradunak kasuen 90%-ean. Ez dakit, akaso jendartea gizonekiko biolentoa dela esatea eta enbrismoa aipatzea deseraiki nahi ez izatearen aitzakian erabiltzeko moduko argudio merkeak dira. Eta ez badira, ba zer nahi duzu esatea? Aukeran, beti nahiago enbrista matxista baino, ez? Eman eskerrak olagarro emeak ez garelari. Bestela, harrika ariko ginateke etengabe. Beraz ez, hobeto pentsatuta, lehengo barkamen eskea erretiratuko dut, eta soilik musika aukeraketagatikoa mantenduko dut. Eta hemendik aurrera, akaso gogorrago aritu beharko naiz. Ez dezagun ahaztu gu erailtzen ari zaretenei. Atzo iluna oratzeaz, Lucifer bera oratzeaz, Eta apur bat zuen belarriak sendatzeko, bonus track bezala, Inesa Gaxenen istorioa, Uxue Alberdi eta Inaute Elorrietaren ahotsetan. Beste emakume gaizto bat omen zen eta. Aurrek Inesa Gaxen. Naia Alkorta, eskerrik asko. Zuei. Bordelen preso luzaz izan zen, Logroñon berriz epaitu zuten, aitortu zezan tematzen ziren, Aldiro dena ukatzen zuen. Zakurrek zaunka haizea ozen, zaldiak trostan bila zetozen, sugarretatik ihesi joan zen, kea bezala Inesa Gaxen. Hondarribia atzetik zuen, ez zen apaldu Inesa Gaxen. Jaizkibeleko behelainotan, behin betirako lurrundu zen. Zakurrek zaunka haizea ozen, zaldiak trostan bila zetozen, sugarretatik ihesi joan zen, kea bezala Inesa Gaxen. Behin betirako lurrundu zen. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa izugarri maite dudan Aldous Harding handiaren The Barrel kantua izango da. Harribitxi bat, eta zergatik harribitxi bat? Ba, bueno, Aldous Hardingek egiten duen guztia iruditzen zait niri harribitxia, badu presentzia enigmatiko eta kantatzeko era oso oso berezia Aldousek. Eta ez dakit kantu honetan gustatzen zaidana da, iraganeko kantu bat ematen du, baina era berean ez dakit oso modernoa dela ere iruditzen zait, 2019garren urtekoa da. Eta beti bezala Aldous, ba, hortxe ari da, kantari, badirudi, ez dakit, oso zaila egiten zait Aldous Hardingen kantatzeko era deskribatzea, berez oso jostaria iruditzen zait, baina norbaitek pentsa lezake jolasten ari denak, ba, ez dakit, gauzak ez dituela serio egiten edo halako zerbait, eta Aldous Hardingekin izugarri gustatzen zaidan, ba, magia hori lortzen du, berak, jolasten, eta ez da ohikoa hori. Gainera oso ambiente erosoa, ez dakit, hipnotikoa sortzen duela iruditzen zait. Kasu honetan gitarra akustiko, sinple bat du, bateria soil batzuk, klarinete pixkat ere bai iruditzen zait, eta ez dakit, izugarri maite dut kantu hau, eta Aldous Harding bera ere bai, berriz diot. Beraz, hementxe duzue, esan bezala aste honetako lehen gomendioa, Aldous Hardingen The Barrel. I feel your love. I feel time is up. When I was a child, I never knew enough what that do to me. The wave of love is a transient hut. The water's the shell and we are the nut. But I saw a hand arch out of the barrel. Look at all the peaches. How do you celebrate? You can't appearance out of nowhere. It's already dead. I know you have the dove. I'm not getting wet. Looks like a date is set. Show the ferret to the egg. I'm not getting let along. Rushed in to hold down your page, and now I sleep side words you do not read with me. And I hear a song from inside the maze, the very one you made. And you shook at the ivory mantle. As a poet I knew to be gentle. When you have a child, so begins the braiding, and in that braid you stay. Look at all the peaches. I want to celebrate. I can appearance out of nowhere. Look at all the peaches. It's already dead. I know you have the dove. I'm not getting wet. Looks like a date is set. Show the ferret to the egg. I'm not getting let along. Show the ferret to the egg. I'm not getting let along. The barrel, it's already dead. I know you have the dog. Hortxe entzun dugu Aldous Hardingen The Barrel kantu puska. Aurrera goaz asteko bigarren gomendioarekin. Kasu honetan 2011garren urteko Northern Wine kantua ekarri nahi izan dizuet, City and Colour proiektukoa. Bertako kantaria Alexisonfire taldean ezagutu nuen Dallas Green da, eta beno, ba, folkaren munduan eta lehen mailako edo lehen lerroko folkaren munduan esango nuke oso ezaguna den eta oso bereizgarria den ahotsa duela Dallas Greenek, benetan besarkatzen zaituen ahots epel eta intimoa du, eta gainera azken aldian izugarri maite dudan behatzekin, edo ez dakit nola esaten zaion horri euskeraz, fingerpick eran jotako kantua da, gitarra akustikoarekin, eta steel pedala erabiltzen du ere Dallas Greenek kantu honetan. Horrek bi elementu horiek halako isolamentu sentsazio bat sortzen dutela iruditzen zait, eta gainera hitzei erreparatuz gero, ba, galdutako maitasun bati ari zaio, eta kantatzeko moduak eta melodiak, ba, gaueko edo ume kantu edo nana horietako baten antza hartzen du, ez? Esan bezala, Alexisonfire taldean kantuan hasi zen, Dallas Green, eta Alexisonfire, ba, egur gehiagoko taldea zen, distorsioa, esango nuke post-hardcorea lantzen zutela, baina gero, ba, folk lasai honetarako aldaketa bat egin zuen, eta esango nuke, ba, artistikoki berrasmatu zela. Eta Northern Wind kantu hau, ba, horren adierazgarri da. Esan gainera steel pedala hemen interneten arakatzen egon naiz, pixkat kredituak Bob Egan leyendak grabatu ziola, eta bueno, ba, aipamen gisa hori ere bai. Ea gustoko duzuen, uste dut baietz, City and Colourren Northern Wine kantua. Hementxe dijoa. You're the northern wind, sending shivers down my spine. You're like falling leaves in an autumn night. You're the lullaby that's singing me to sleep. You are the other half, you're like a missing piece. Oh, my love, oh, my love, oh, my love, you don't know what you do to me. Oh, me. You are all four seasons roll into one. You're like the cold December snow in the warm July sun. I'm the jet black sky that's just before the rain, like the mighty current pulling you under the waves. Oh, my love, oh, my love, oh, my love, you don't know what you do to me. Oh, me. I'm the darkest hour Just before the dawn, and I'm slowly sinking into the slough of despond. But like an old guitar, worn out and left behind, I have stories still to tell, they're of the healing kind. Oh, my love, oh, my love, oh, my love, if I could just find you tonight, if I could just find you tonight, oh, my love. Hortxe entzun dugu Syrian Colorren Northern Wine kantu puska. Aste honetako hirugarren gomendioa The David Wax Museumen Carpenter Bird kantua izango da. Hain zuzen ere, The David Wax Museumen lehen albumeko kantu bat da. 2009garren urtean kaleratu zena. David Wax eta Sus Slack dira talde hau sortu zuten bi musikariak, Bostonen hain zuzen ere, eta kuriosoa da zen Mexoamericana izeneko musika estilo bat sortu zutela esaten da, hain zuzen ere, Amerikako folk hori, pixka bat Mexikoko musika tradizionalarekin nahastuz, ez? Benetan nahasketa berezia. Gainera, irakurri dut, hemen arakatzen ibili naiz, estudioan grabatu zutenean nahi izan zutela, instrumentazioa eta abestigintza horri lehentasun eman, eta benetan ez zutela nahi izan, normalean estudioan bilatzen den soinu zaindu hori lehenetsi, ez? Baizik eta musika beraren oinarrizko tasun eta zehaztasun hori. Eta benetan musika oso, oso, oso berezia dela iruditzen zait, horregatik ekarri nahi izan dizuet gaurkoan honetara, oso delikatua da, eta ertz asko ditu benetan atentzioa jarri nahi duenentzat. Esan bezala, Mexikoko tradiziozko folk abesti baten interpretazio bat da, edo hala iruditzen zait neri, eta benetan dituen tekstura eta berezkotasun horiek dira nire ustetan, elementurik aipagarrienak. Honek ere, lehen aipatu dudan kantuan bezala, oso ondo nahasten ditu iraganeko sentsazio hori eta gaurkotasuna, ezta? Eta benetan emaitza izugarria da. Beraz, ea gustatzen zaizuen aste honetako hirugarren gomendio hau, The David Wax Museumen Carpenter Bird. For the song truly begins, your permission I ask. For the song truly begins. If you've ears, you will land. I hope I'm up to the task. If you've a heart to mend, you found a place to rest and last. In the forest wandering, nothing but my thoughts turn. In the forest wandering, I found my heart was pounding, time with what I heard on my chest, it was knocking. Whoa, the carpenter bird. Men built rickety wagon wheels for to cross the countryside. Men built rickety wagon wheels. Then came bridges of steel for to cross the rivers wide. But nothing compares to the feel the bed he crafts for his bride. I was looking for a reason to explain why things occur. I was looking for a reason why some commit treason, others follow the herd, why some disregard the seasons, others the carpenter bird. If you handle the carpenter's tool, make sure you don't cut your hand. Handle the carpenter's tool. But if you go to the carpenter's school and spend time with the land, don't get fooled by the fool, nor by any other man. With this verse we stop singing the carpenter's song. With this verse we stop. Just as his rhythm from treetops pauses as the sun withdraws. For I believe I just felt the drop, and the road home tonight is long. Hortxe entzun dugu The David Wachs Museumen The Carpenter Bird kantu puska. Aste honetako azken gomendioa Camp taldearen Somewhere kantua izango da. 2025. urtean kaleratu zuten Somewhere EP laburreko kantu bat hain zuzen ere. Hauek ere Amerikako folk talde bat dira, Ohiokoak hain zuzen ere. Eta Taylor Meyer eta Evan Westfalen arteko laguntasunaren ostean sortu zen Camp talde hau. Esango nuke besteak bezala, folk biluzia lantzen duela Camp taldeak, eta hauek ere gitarra akustikoaren bueltan, harmonia ederren bueltan, eta benetan sentikorrak diren hitzetan oinarritzen direla euren soinua sortzeko, ez? Gainera niri halako baikortasun bat ere transmititzen dit talde honek. Ez dakit zergatik. Esan bezala, 2025. urteko Somewhere EPkoa da, hain zuzen ere, 2022an kaleratu zuten album luze horren ostekoa, Lavender Days album luzearen ostekoa, eta hau, oker ez banago, album hori atera eta abeslariak tarte bat hartu zuen, osasun mentalaren inguruan, edo ez naiz ondo gogoratzen, baina halako zerbait izan zuen, eta hau, osasun mentalari erreparatzeko edo bere burua zaintzeko hartutako tarte horren ostean kaleratu zuten lehen EP txikia izan zen, eta bertan aurkitzen da gaur ekarri dizuedan kantu hau. Aste honetako azken gomendioa izango da beraz Campen Somewhere kantu puska hau, eta zu entzule hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean zaindu zaitez eta ondo segi. Aio, aio. Maybe I'm right on time. And you ain't going nowhere. Not until you're mine. Then we're going somewhere, somewhere. Baby, you're on my mind. Go and drive me crazy. Taking your sweet time. Whispering your maybes, maybe. Maybe a trip to Boston, maybe she's in New York. We jumped the gun 'cause we've never been here before. I know that love is crazy, I know that love is there. Honey, I hope we find it somewhere. Higher than you'll ever know. And you don't have to stay. You can let it go. Give it all away. Hey, give it all away. Ikustezin bihurtzean, gaurko maskara aukeratzean, ez dut ezagutzen nor den gaur nire barnean. Zenbat aldiz entzun behar izan dugun ea benetan horrelakoak garen. Nik enekien zergatik ez da nor zinen, zer ginen eta orain zer, nor ginen eta zer izango garen. Baina orain badakit, zu zara katu beltza eta ni izango naiz erre zuten sorgina. Izan ere, desberdinak izatera ausartu bagina, desberdina izango zen mundua jakina. Ikusi ezina, desberdina. Barkatuko naute Kimak taldeko kideek beraien abestietatik abiatuta sarrera moduko hau egiteagatik. Baina diskotik beste zatitxo bat hartuta, nik ere bihurtu ditut gaur zure hitzak nire esaldiak. Hitz horietaz eta hitzekin doazen doinuetaz hitz egingo dugu gaur bigarren kafean taldekideekin, nahiz eta ez dauden denak hemen gure aurrean. Batzuk izkutatu egin dira eta Ezkutatu egin dira. Batzuk jotzera etorri dira eta besteak fomoak eramanda bukatu dute entrevista mikrofonoaren aurrean. Bikote, egun on eta ongi etorri. Egun on. Zer moduz zaudete? Oso ondo, oso ondo. Ondo, ondo. Gustua hemen otiana. Hurbildu mikrofono hori zugana nahi baduzu, edo zu mikroaren gana. Bueno, ba, hemen zarete, duela hilabete batzuk, lehen urteko, bueno, udaberri inguru horretan kaleratu zenuten denboraren lehia hau aurkezten. Askotan gertatzen zaigu oso atera berri diren lanak iristen direla, beste batzutan, ba, denbora luzea daramatenak. Pentsa, laster Ines Osinaga dator gurera eta bere azken lan diskografikoak ia 2 urte izango ditu. Eta niri gustatzen zait abiatzea pixkat galdetuz, hori, perspektibak ez, denborak zuen kasuan, ia urte bete pasatxok esango dugu, ez, urte bete pasatxok, zer eman dizuen, zer ekarri duen disko honek, zuen bizitzetara eta zuen musikari ibilbide horietara, Manex? Hombre, gutzako talde bezala lehen lan hau, itea aurkeztea eta, kaleratzea ez, oso berezi izan da. Eta gero ere harrerai dagokionez, oso gustoa gare eduki duen harrerakin, ez genekiulako ez dare oso ondo zer espero edo, zer reakzio edukiko zon jendek, baino, bai, uste genuna edo gure, amets edo zea horiek guztik gainditu ditula jendeen harrera horrek, así que oso gustoa alde hortatio. Zure kasuan? Bai, ni be antzea. Nik egia da taldea, Kimak taldea hasi ginuela 2020an, hasieran bi bakarrik ginen, eta guretako, de repente beste hiru partaide bai itxautia taldean, eta, proiektu hau holako, osea, proiektu honek Manexek esan da bezala, holako harrera eukitzia guretako izen zan, ordura arte Kimak zan nahi beste bolka bat ematia, eta hori, oso gusto, oso gusto. 2020an sortu, esan daiteke taldearen arima edo taldearen sortze hura antzuolarra dela, gero goierritartu dela, urteen poderioz, eta 2024an ja aldaketa horiek iritsi, lehen lan honetan murgiltzen hasi, nolakoa izan zen, prozesu hau, nolakoa izan zen, ez dakit, taldea, handitu, disko batean pentsatzen hasi, kantuak, ez dakit, disko horretara eramaten hasi? Netako hasieran oso surrealistia, ez dakit, ni nengoen ohituta kantuanak, entzutea gitarra batekin bakarrik, gitarra bat eta ahotsa eta bi ahots eta derrepente, beste instrumentu batzu sartzea, eta, entsaiotan be jende gehiago izetia, ez dakit, ez, badauzka bere alde hobiak, zailagoak baitxe igual entsaiatzeko orduan, eta netako, hasiera hasieratik, netako amets bat izan zan dana, eta oso gustua, taldekideen artean be superrondo, así que, bai. Non entsaiatzen du taldeak? Segurako lokaletan entsaiatzen dugu. Ta hoi, Ainhoak esan bezala, hoi izan zan golpen kriston aldaketa, abestik ja inda zuzkien Ainhoa da Nahiak, dala hemen ez daun taldekidea, baino, behaie biek zeuzkien abesti guztik inda, eta bai izan zala, hoi, abesti akustiko batzutatik abi hau, eta talde formatu batea eramatea abesti guzti horiek, eta gero ja grabatze prozesu eta esperientzia berri bat azkenen danontzako. Bueno, Ainhoa eta Nahiak sortu zuten esan da bezala taldea, Ainhoa gurekin da gaur, Manexekin entrevista honetan eserita, hor alboan dauzkagu Ane eta Aimar, eta gerora Ane, Aimar eta Ainhoa izango dira, kantuan izango ditugunak entzuleok, ze Manexek bateria ez ekartzea erabaki du. Baina lehen aitortu duzu, FOMOak ekarri zaituela hona, mikrotik kanpo aitortu duzu hori, ez zenuen galdu nahi, antza. Ez, ni zukin harremanetan eta, Bai. Ondo dagoelako esperientzia bizitzea da, ahal izan ezkio, joan da ikusi behintzat. Pozten gara, bai, hala da, Manexek eraman du produkzio guztia, gaur hemen ia backliner lanetan ere ikusi dugu. Beraz, ikusten ez diren bateria jole horietakoak, bateria jole kompletoa, esango dugu. Pop rock doinuetan kokatuko genuke taldea, oso pop doinuetan, ez? Estilo aldetik, lehen disko honek behintzat ekarri dituen konponketetatik. Antzuolan lehenengo kantu horiek sortzen zirenean, aipatu duzu lehen gitarra soil baten laguntzaz eta kantuak horrela bisualizatzen zenituzten? Nik ez, ez. Hasieran hori, nik instrumentua itxa gitarrea joteot, ja Dexente noia jo barik egixa esan, baina hori, ni hasi nintzen gitarra batekin eta ne helburua ez zan hasiera baten talde bat sortzia hola, ez dakit, bost pertsonakin. Eta netako izan zen, ba, egixa da, baitxa lan hori erakin zebela pixkat, kantua hartu eta ba, eren instrumentutara moldatze hori, Nahiak eta nik horrez ginoen esku hartze handik eduki, eta ere, Nahia eta nik gai super eskertuta hirurei, ba hori, osea, kantu bakoitza egin dabela erena baitxa, eta dano batea, ba, gai izen gala kantuak, ba, ez dakit, ez, bertsio berri batzu sortzeko, eta netako izen zen, ez dakit, hasieran, osea, flipau itxenan kantu bakoitzakin, así que bai. Nolakoa izan da prozesua, ze diskoa entzun da, ez dakit, nabari da Aimarren nortasuna presente dagoela, pianoak baduela pisu, ez dakit, espezifiko bat, esango nuke arreglo musikal horretan, konponketa musikalean. Nola piztu ziren, nola joan ziren pixkate konponketa horiek gertatzen eta diskoraino heltzen, Manex? Ba, batez ere izan zan, ba, bueno, ez dakit, audio horiek jaso genituen, ez, gitarra eta ahotsak zuzkienak, eta gero ja, ba, pixkat izan zan a lo loco jotzea edo, ba, hoi jarri eta horren gainen, jo, ze ateatzen zaio bakoitzai, abesti hortan. Eta, ba, hoi, ba, nei adibidez, ba, batzutan ritmo jakin batzuk, beste batzutan beste batzuk, eta gero ja, ba, pixka danon arten adostu nun dio biderau abestie, eta gero ja, ba, hor, ba, bakoitza bere arreglo sortu badare pare bat abesti hor berezixegok dienak, ba, bueno, pixkat blueseak, gertuatzen dienak edo, ba, bueno, hoi, pixkat eskatzen ziguna gorputzak da askor ez genituen aldau originaletio, baina, bueno, taldea, osea, taldekatze horrek, ba, asko eragiten du azkenen gero emaitza finalen. Irrifar malkoaken azken akorde horiek entzuten ari ginen entzuleok, eta den esaten hasita, ba, bueno, taldearen adinari ere igual erreferentzia egin behar zaio, ze disko batera zenean batzuk selektibitatea prestatzen ari zinaten. Bai. Geren batxibi hor peto-beton, da, bueno, urduritasunekin, da gainazan, bai, diskoa kalera hau eta justo gau hortan ikasten eon, Platon edo ez da hitze filosofo, baina, bueno, ondo zeon, ez, bi egun beren bi emozio ezberdin bizitzea. Esango zenukete, garai horrek eragina izan duela, lan honetan? Bueno, ez da, eta gehiegi ze bai egia da asko luzau genuela grabaketa prozesu eta orduan abestik, bueno, dexente leheno ja ze hau genitun, itxi genitun pixkat guztiz, baina bueno, nik uste bizitzako dana daukela eragina azken finen egiten deun sortze hortan, orduan fijo zeo zer egongo dala hortio. Ainhoa, grabazioa nun osatu zenuten, nolakoa izan zen estudioko prozesura edo nola egin zenuten hau? Ba, Zarautzen grabau ginuan, Mikel Kazalisekin disko hau, eta ba, ez dakit, izan zan super prozesu, nik uste dut politxa eta berezixa. Hasieran nahi hau ginen danok, estudioa pixkat ez dakigula nondik hasi, eta beak be asko lagundu zozkun prozesu osoan. Egixa, Manexek esan dan bezala, ba, gure denbora hartu ginuala, ez ginoan prixek eduki, inongo momentutan, eta dana, ba, guna egin joan bezala gatu arte, ba, hortxe ibili ginen lanian, así que poliki poliki, baina gustua gatu ginen. Jo, ez dut, eduki dugun gonbidatuetatik estudioko garaiak hain irrifartxu, ez ditula inork, aipatu. Baina, ze, aurpegian nabaritzen zaizue prozesu behintzat interesgarri izan zela zuentzat. Bai. Bere lana eduki zeban, eduki ginotzen momentu batzuk gaueko ez dakiz ordu arte sartuta estudioan, gero etxea buelta biet kotxean berriro, baina bueno, ondo, ondo. Iritsi zineten puntu horretara, ja, hainbeste ordu elkarrekin eta nekea etortzen denean eta ja deliratzen hasten zarete eta bat hasten da makarena dantzatzen eta beste hasten da, ez dakit ze zarata egiten. Ja geren puntu batzutan ez genekula ez da nun geren, ja, danai bai esan da etxea juteko gogoz, baino bai, ondo egon zan da politxe. Urteek ematen diote boterea agureari, egin kasu emandako aholkuari. Irribarreek ematen diote zentzua bizitzari, ez egin uko zoriontasunari. Aldatu da asko taldearen dinamika, ez dakit, batxilergoa bukatu, bueno, ikasketa garaiak, etxetik kanpo batzuk behintzat bazabiltzate, asko aldatu du eta horrekin parean sortzen jarraitzen ari zarete, badago bigarren lan bat hor begi bistan, ez da presa sartzeagatik, disko urte betekoa bada, oso ondo dago bere horretan, baina akaso gauza hauek buruan ere izaten dira, ez? Bai, azkenen bai daukeu, bueno, pentsauta. Ez igual lan oso bat, baina bai, ba, bueno, singelen bat edo kaleratzea, bueno, oraindik ez daukagu ezer hola serioa, orduan <laughs> patxadaz hartuko dugu, baina bai daukagula burun, ba, bueno, ja zeo zertan hastea guri ere gorputzek eskatzen digulako azkenen, ba, ez dakit, zeo ze berritzea ez, bale, lan hau oso ondo egon da, urtebete eta gehiago, eta oraindio, esan nahi dizut, lan berriek kontsideratzen dugu, baina, bueno, bai eskatzen digula gorputzek ja, ba, bize sorkuntza hori eta estudioa bize jute hori, da, ez dakit, a ber. Eta gauza berrixa probatzea be bai, spoiler txiki bat bagabiltza zeozetan. Así que a ber ze urtetzen dan. Ados, ados. Sekula ez dugu pentsatu ez zahartzeko goiz behar dela zendu. Beraz, egin tzazu hautu. Goiz zendu edo luzaroan zahartu. Suposatzen dut egokitu zaizuela azalpen hauek ematea momenturen batean, baina Kihimak taldeare izena nondik datorren galdetu behar dizuet. Lehenengo ondo zatozelako, bigarren da hirugarren diskoarekin galdera hau ez dizuegu egingo, eta akaso iraganean erantzun duzue, baina gure entzuleek agian ez dute ezagutuko, eta Kihimak nondik datorren galdetu behar dizuet. A ber, azalpen hau emateakoan beti ukitzen momento kritikoz. <laughs> Izena, bueno, aukeratu ginoan izena 2020an, orain dela 6 urte, hor justo geunden ni ta Naia selektibidea preparatzen baita, <laughs> gauza eren, epoka berdinean. Eta ba, hori, hor gebintzen, talde bat sortzean egin nuela, ez zekigula ze izen jarri, ez dakit ze, 500 izen diferente pentsau ginotzen. Eta da, hizkuntza mailako hitz bat da kihimak. Bai. Eta egun baten agertu jakun, ez dakit zela agertu jakun, egixa esan, ez dakit zela bilau ginoan izena, ze, osea, hitza, eta hasi ginen bere, ba, esan nahi bilatzen, gustau egin jakun, nahi bozue bilau, <laughs> bakoitza bere etxean, eta ikusiko zue, baina bai, esan nahi politxa dauka eta hortik aukeratu ginoan, ba, kihimak. Esango zenuteke musikari bezala ere aldatu zaretela urte hauetan, ez dut esango urte honetan, diskoaren prozesua hasi zenetik, ba, 2 urte pasatxoz ari gara, ez? Elkartu, abesti horiek pop banda batera eraman, esango zenukete aldatu zaretela? Bai, nik uste danok eduki dugula pixka bat hoi, ba, bueno, aldaketa bat edo azkenen nik uste talde edozein taldetan sartzen zehala ere, ba, aldaketa minimo bat bai egiten duzula musikalki, ez, eta musikari bezala. Orduan nik uste baietz, gero ere ba, batzuk adibidez bai beste talde batzutan egon gea lehenotio da, bueno, horrek eragine dauke, ba, azkenen bakigulako igual pixka bat edo bizi izan deulako dinamika hori ez. Baina, bueno, Ainhoan eda Nahiantzako igual, ba, adibidez, estudioa jutea edo abesti berrik zehatzea, bai, ba, berezixeagoa da, eta nik uste hor igual aldaketa gehiago nabaritxu izan duela edo ez dakit. Bai, bai. Ainhoa, zer esango zenuke zuk? Nik asko, asko. Ta ez bakarrik, musikari bezala baitxa, ez dakit, ez, jende aurrian agertze hori, ez dakit, disko bat grabatzeak atzetik daukan lan dana, eszenarioan eoteko hasta posizioa, gorputzana, dana, nik uste dut, pila bat ikasi dula bai Nahiak eta nik, ez dakit, bai, asko. Ba, nik, galderak egiten jarraitu nahi nuke, baina Ba, zer gertatuko den. Bai, bukatuko dola letrak zapaltzen. Bai, ba. Eta ezertan, jarraitu aurretik Goiuri igual sarraskiari leku egingo diogula. Ados? Ondo iruditzen zaizu? Ah, bai. Venga, ba, Pentsatzen nuen abesti bat entzungo genuela, baina ez, eh? Ah, ez, nahi duzu, ez, gero entzungo dugu abestia. Ados. Bai, bai, bai. Baina orain sarraskiaren unea da. Sarraskia. Badago kontzeptu bat era askotara agertzen dena diskoan, ez? Desberdina, arraroa, sorgina, katu beltza. Baina iruditu zait, diskoan desberdintasun hori ez dela inoiz arazo gisa agertzen, ez? Alderantziz, agertzen dela, ba, diferentzia indarra izango balitz, bezala, ez? Zenbat aldiz esango ziguten gu garela arraroak hemen, edo eta desberdinak izatera ausartu bagina, desberdina izango zen, mundua. Oso interesgarria iruditu zait, ez? Bi esaldi horiek alderatuta, inbertsio moduko hori, ez? Beste batzuentzat arraroa dena zuek, arrokeriatzat hartzen duzu, ez? Bi lehenengo galdetu nahi dut, bueno, horren inguruan, nondik datorren hau eta desberdina izatearen, ba, sentsazio horrekiko daukazuten sentimendua. Bueno, ni betidanik esan eban, idatziko neban kantu bakoitzak atzian esan nahi bat edukiko zebala eta ba, egixa askotan, bai idatzi dutela, ba, hori desberdin izate horren inguruan, askotan nahi barik, dialako, ba, ez dakit, ez, momentuan sentitzen duten horren inguruan idatzitxa, eta ez dakit, nik uste danok sentitzen gala momentu baten o beste bizitzakoan, ba, ez dakit, desberdin, o nunbaitzen ez duela enkajatzen, o munduan modu batekoa, ala eta gu beste modu batekoa. Baina pixan egin nuan, ba, mezu hori transmititzea, ba, bueno, hori ez dala txarra, ez? Bakoitza gala modukoak eta horren arro bigala eta horrekin aurrera beti, así que horixe. Ze ona, gero aipatu ditudan bi esaldiak bat bada desberdinak abestikoa eta besteak arraroa hemen, iruditu zait pixka bat konbertsazioan ari direla bi abesti horiek, hori hola sentitu duzue, apropos izan da, edo besterik gabe niri iruditu zait eta ez dauka zentzurik. Ba ez, ez da izen ez. Ez. Baina betxo, bai neukan hola ikusitxa, baina bai, hala izen. Bai, ze polita, bai, hola deskubritzen dira gauzak. Jarraituko dut. Sorginak, katu beltzak lamiak, euskal imaginarioa ere agertzen da, ez? Horrela hainbat momentutan. Hau, bueno, ez dakit interes bereziren batetik datorren, besterik gabe ondo kokatzen zen, ba, arraro kontzeptuarekin edo horixe, zergatik sorginak, zergatik katuak? Ba, kantu hori, eske, claro, bi kantutan agertzen dira pixkate pertsonai mitologikoak, katuak, Bai. sorginak. Ez dakit, desberdinaken kasuan, ez dauka hola urten jaten, eta ba, ez dakit, nik uste dut, igual, ba, bere garaian sorginak be izango ziela pixkat desberdin zian horrek, eta gaur egunean ba, beste modu batea ikuste ditxula. Eta bestea ilunpeko argizpian agertzen da bitxa pixkat pertsonai mitologikoak, eta hori da, ba, bueno, nik pertsona oso berezi bat idatzitxako kantu bat da hori, beak baitxa rekordatzen dozt personaje horrek, pixka sorgin itxura hori daukalako beak be, eta horregatik beai pixkat homenaje eginez. Ze ona, jarraituko dut. Lagunak, festak, besarkadak eta partekatutako oroitzapenak etengabe agertzen dira, ez? Eta baita kalimotxoa ere. Behin baino gehiagotan. Zenbaterainoko garrantzia du komunitateak eta edo lagun taldeak edo babes horrek musika egiterakoan? Hombre, nik uste, a ber, letrak da azkenen Ainhoak eta sortu ditu orduan gu pixka bat, ba, bigarren zea hori gea, baino Ainhoa da Nahian kuadrian bai ikusten du lotura handi ez, beti dare hor kontzertutan atzetio da, ba ez, azkenen danantzako nik uste pertsona bakoitzentzako berezi dala bere ziklo, bere ingurunea, ez? Ta ba, beti darela hor, ba, pertsona jakin batzu, baita bai lagune, bai familie, da, bueno, pixka bat hor mugitzen geala letrak eskaintzako orduan. Ze polita. Eta azkeneko galdera egingo dut. Nire amama maitia, txokolate eta kafesne usaina, zurekin beti sukaldian, irrati saio luzeak, eta zure abestiak jo, oso kanta hunkigarria da, eta galdetu nahi dut, ba, kanta honen atzean dagoena, nahiz eta, bueno, agerikoa den, baina, bueno, pixka bat gehiago kontatu nahiko bazenute, eta galdetu nahi nizueke, ea zer ikasi duzuen zuek zuen amamengatik. Uf. Badakit galdera potoloa dala, eh? Badakit, baina. Ya te digo. Kantu hori idatzi notzan nik nire amamai behin bere urteak zian, eta bere urtetako pari bezala hasi nintzen, idazten. Eta bueno, netako nire amama izan da nire bigarren ama, osea, txiki txikitatik hasi naiz beakin, goizero etortzen zan etxea, beakin gosaltzen eban, beakin bazkaltzen eban, beakin merendatzen eban, eta gero ja bai iluntzian oten nintzen gurasoekin, baina ni hasi askotan txikitako etapa handixen amamakin indot, eta hori nik uste dut behai, osea, netako amama izen da dana. Da bere ikasiot dakiten gehiena gaur egun, así que bai. Gaina entzuten ongo seguramente, así que amama asko maite zaitut. Nola izena du zure amonak? Maria Jesus. Maria Jesus hemendik muxu handi bat zuretzat. Baina galdera eman ez duk hau erantzun dezakezu, eh? Bai, ez da, nik uste danantzako diela amonak berezik ez, die, ba, bueno, bigarren ama batzu bezala, bueno, nahi behintzat, hola sentitzen dut baita Ainhoa bezala, bai, bigarren ama horiek, beti darela hor aholkuk ematen, baino guraso baino libertade gehiago eskaintzen dizuenak, ez? Eta, oi, ba, pertsona berezi batzuk, azkenen, ba, ez dakit, amonak die. Goiuri sarraskia gaindituta baldin badago, Bueno, noski gaindituta dagoela. Kantua entzuten utziko ditugu gure entzuleek, entrevistarekin jarraitu aurretik. Ah, ze polita ez, gainditzen dute eta nola gainditu duten oparia guretako. Eta beraientzako. Bueno, entzuleentzako esango. Hori da. Zure eskuen magiak entzuten ari gara, 8 kantu gozatzen duten Kimaken denboraren lehia. Ba, esan da bezala urte bete duen disko honen azken kantua ez barkatu, kantuetako bat, seigarren kantua hain zuzen ere, baina guk esaten gintzen azken minutuetan murgildu behar dugula, oraindik minutu gutxi batzuk baditugu hasteko gure akustikoan kantu bat entzuteko, eta bestalde, ba, zuzenekoen inguruan galdetzeko, ze diskoa osatu zenuten, baina gero hau defendatu egin behar da, eta hor, bueno, berriro beste ikaspen bat, ez, kasu batzuetan beste taldeetan ari zirenak, bere lehenengoz ari zinetenak, hor den dena nahasten da, Ainhoa, nolakoa izan da pixkate zuzenekora, talde formatuan eta joate hori? Ba, betxu, ni noan ohitxuta lehenengo eta behin jarritxa jo, kantatzea eta jota gitarriaten, eta ja zutik, kantatzen haste izen zan hasieran aldaketa handi bat. Eta ez dakit, gero baitxa nik uste dut azkenean hasieran igual intimidatzeu pixkat, baina azkenean talde oso bat eukitzea baitxa hor, ez dena eixo gainean dano batea, nei horrek asko arropatze ost. Eta ez da ni bakarrik nagola, dauzkat atzetik beste lau pertsona baitxa nerekin dano batea gae, eta ez dakit ni... Ba, gaina publikoa beti baitxa dago eskuzabal, beti animatzen, beti... Así que oso ondo. Nolakoak dira kontzertuak, boskote formatuan, organikoan, Bai. Klik eta klaketa gabe imaginatzen zaituzten nik, baina... Bai, Bai, ezta? klaketa gabe, gero hori saiatu ginen, bueno, grabatzeak ordun eta pixka bat diskoi forma emateak ordun, nahi genula zeoze gero defendatzeak ordun, ba, bueno, nahiko antzeko edo sonauko zona, ez? Osea, ez genuen nahi ez ere estudion, ba, bueno, kiston ekoizketa egin eta kiston berezi egin, gero zuzenekon ezin, osea, ez baldin badegu egin behar holako antzeko zerbait. Orduan bai saiatu ginen ahalik eta modu naturalen edo, ba, bueno, baliabide zean, osea, ba, zeanak erabiltzen, ez? Genduzkenak, vamos. Taldearen, formulatze hauetan edo moldatze hauetan, han ere bajista bihurtu, zenuten, gaur gitarra hartuta etorri da, bueno, denak egokitu zarete pixka bat pentsatzen dut, ez, prozesu hauetan, taldearen girora, baina galdetu behar dizuet pixka bat, bueno, udaran zehar zuek ikusteko aukerarik izango da, pentsatzen dut, dena hor erdi lotzeko, erdi lotuta, ez dakit, baduzue, Hor gare. Hor gabiltz lotzen, ba, hiru bat kontzertu egingo erdi lotuta, así que, ba, gure sare sozialetan, aipatuko, a ber, azkenean aurrera ateratzen, ez? Eta hala baldin bada, ba, danok inbitauta. Kihimak bilatu behar duzue Instagramen entzuleok, Instagram eta sare sozialetan, baita, plataforma digitaletan ere, euren musika entzuteko, baina, Kihimak bilatu behar duzue Googleen ere bai, ba, esanahiaren, bueno, ba, sakontasun horietan, nahi bezala murgildu ahal, izateko. Ba, bikote, ez dakit, uste dute kantu bat eskatzeko unea ere iritsi zaigula, eta kontatu behar diguzue ze kantu joko duzuen, eta kantu horren inguru, zuk lehenago Manex ze kantu joko duzuen? Joko duten, ze zuk ez duzu joko gainera, hori da. Ilunpeko argizpie, bueno, joko due, estilo akustiko baten, piano gitarra da ahotsaz, baliatuz, eta hoixe, oso abesti berezia, Ainhoak esan duen bezala, pertsona bati eskainie, baino baita ere, ba, ez dakit, pertsona orok eduki daiken, ba, bueno, argizpi horri eskainita, ez, gure, bueno, momentu zailetan, ba, babesleku dan pertsona horri eskaini, orduan, ba, Ainhoak idatzie, baino edozeinentzako eskaini. Ainhoa, nik galdetu behar dizut, nolakoa izan zen kantu hau sortzeko prozesua, ze energia, ze giro, ze momentu vitaletatik nahi duzun arte kontatuta. Ba, ne etxeko ganbaran idatzi nuen pixkat, leku intimoa hola, gitarrakin, ni bakarrik, sofan, eta hori, ba, hasi nintzen okurritze jatena idazten, pertsona horretan pentsauta etortze jaten dana, ne asko indako kantu bada idazten, eta behai kantu honetzanean gehiago, así que oso politxa, eta Manexek esan daben bezala, azkenean dano dauzkula bizitzako momentu gogorretan argizpi agertzen dian pertsona horrek, eta beretan idatzitxako kantua. Ilunpeko argizpia, ba, bikote, zoazte gure set akustikora, eskerrik asko lauoi gaur gurera etortzeagatik. Falta zaigun kidea, Naia da? Naia, bai. Naiari ere hemendik musu handi handi bat, ikusiko dugu kontzerturen batean, inoiz, baina zoazte, eskerrik asko, eta entzuleok prestatu, ba, kihimak akustikoan entzuteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Entzuleok, bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan Kihimak eta euren diskoa zabaltzen duen kanta, Ilunpeko argizpia. Hirukote, nahi duzuenean. Keep calm and bigarren kafea.